Igande arratsaldeak. Zer diren igande arratsaldeak zure bisitari gabe? Zer eskutatzen duten eman gabeko musuek? Zergatik ibiltzen garen bizikleta urdinetan? Zein itsasotan ote dabiltzan marinel zaharrak? Zergatik gustatzen zaizkigun enarak? Zer diren mareak latitude hotz horietan? Zertarako giltzapetzen dituzten parkeak gauean? Zertan aldatu garen azken urteotan? Zerbait ekarriko duen haizeak hegoaldetik? Zein amets dituzten portura itzultzen ez direnek? Zer ikusten den zure leihotik? Zenbat gutun gehiago idatzi behar dizkizudan? Zergatik den ilunagoa, gaua, egun sentia baino lehen.